Argi dago gaiaren ikuspuntutik hazkunde baten momentu baten gauzela. Hartute datuek eta hausnarketa bat eginda bai enpleguaren ikuspuntutik, bai fakturazioaren ikuspuntutik, baita ere ikerketa eta garapenaren ikuspuntutik eta internazionalizazioaren ikuspuntutik, argi dago gure sektorea sortu zanetik eta gaur arte daturik ederrenak deko guzela eta aurrera pauso itzela dela. Eta erronken balorazio bat egiteko edo etorkizunari begire, argi dago sektorean galera bat dekogula, pertsonal kualifikatuaren demandarik ez daukagula, eta gainera etorkizunean beste hainbat gai barri jorratzeko arazoak okiko dugu zela, jenderik ez dekogu, eta formakuntzaren ikuspuntutik beharrezkoa da hausnarketa sakon bat egitea sektore moduan.